Gaurko saio honen helburua lehenengo elkargoak ekainean abian jarri zuen kanpaina aurkeztea da. Horretarako nire alboan duzue Victor Irigoyen, elkargoko gobernu batzordeko kidea. Berak azalduko dizue pixka bat kanpaina nola jaio zen eta zein helbururekin. Ondoren, asmoa da kanpainaren leloaren inguruko hausnarketa edo eztabaida bat irekitzea, hain zuzen lelo horri tiraka, medikuntza humanoago baterantz. Horretarako, gure bi gonbidatuen hausnarketak entzungo ditugu. Lehenengo, lankide dugun Jose Luis Paulin Seijas sendagilearena, bera famili medikoa da eta traumatologoa, kooperante ere ibiltzen da Sahara inguruan mundu bat elkartearekin, eta gaur arte bi liburu idatzi eta argitaratu ditu, bata kooperazio lanarekin zerikusia duena, eta bestea gaurko gaiarekin oso lotuta dagoena. El médico enfermo, el latido al otro lado del fonendo. Azkenik, aski ezaguna dugun Angel Lertxundi dugu gurekin, idazlea, ezinezkoa da noski bere kurrikulum osoa hemen laburtzea, baina bai azpimarratuko nuke bereziki bere emaztearen gaixotasunaren harira idatzi zuen liburua, segurazki zuetariko askok irakurrita duzue, zu izenburua duena. Testu horren aitzakian, hain zuzen, eskatu genion Angeli, ekaina baino pixka bat lehenago, kanpainako protagonistetako bat izatea. Onartu egin zuen, eta bideo elkarrizketa batean azaldu zigun, pixka bat, bizipen eta bere bizipena, bai sendagileekin izandako harremanan, eta bai osasun sistemaren baitan bizitu zituenak. Gaur, hausnarketa hori hemen entzuteko privilegioa izango dugu. Eta esan bezala, hasiko gera, hitza emango dio lehenengo, Victor Irigoyen elkargoko gobernu batzordeko kidea. Elkarren izenean, eskerrak eman nahi diet, lehen da bizi gure bi gonbidatuei. Jose Luis Paulin Seijas eta Angel Lertxundi idazlea. Hemen egoteatik, gaur eta abiatu dugun eztabaida honetan gurekin egon nahi izan dutelako. Euren ekarpena eginez. Mila esker benetan. Dakizu bezala, ekainean abiatu genuen kanpaina hau eta bere leloa medikuntza humanoago baterantz da. Ezagun nuke bi helburu nagusi dituela. Lehenengo helburua, leloak dion bezalaxe, medikuntza humanoago baterantz joatea da. Testu inguruak ez digu erreza jartzen askotan. Badira, sendagilaren alderdi humanoena arriskuan jartzen duten zenbait faktore. Osasun sistemaren errekorteak, gaixoari behar bezalako arreta emateko denbora falta, sendagileen prekarietatea eta etengabeko mugimendua, batez ere erreferente izan behar duten famili mediku eta pediatren artean. Bigarren helburua, gaixoaren eta sendagilaren arteko harremanan balioan jartzea da. Uste dugu azken hamarkadetan sendoa eta etengabe izan behar duen harreman hori osten joan dela. Eta zinbestegoa iruditzen zaigu berreskuratzea. Guztionen inguruan hausnartzeko egin dugu kanpaina, eta gizarteari helarazi nahi izan diogu mezu hori. Baina ez bakarrik gizarteari, kanpainak ere gure kolektiboan hausnarketa eragitea nahi dugu. Sendagileok gure alderdi humanoena zaindu, landu eta hobetu dezagun pazientearen onerako. Ea gaurko saioak laguntzen duen horretan. Besterik gabe hasiera emango digu gaurko saio honi kanpainaren bideo nagusiarekin. Bueno, pues el médico en mi faceta como deportista ha tenido una importancia muy grande porque con el médico haces una relación muy estrecha, una relación de muchísima confianza y el futbolista le necesita al médico, ¿no? En las lesiones, en la recuperación y en todo momento, ¿no? Sendagile netzako izan behar du familitako bat, pertsona bat dakitena nire familitako osasuna zaindu behar duna.
beti jun naizena nire meikuna, beti eukiet, hori, gauzonak eman dizkit, bai. Bueno, sendagilea, zorionez edo tamalez, bizitzan beti ere oso hurbil sentitu dudan persona bat. Beti onerako izan da, baina ez nik gaixo egon naizelako, baizik beti inguruan norbait izan dudalako mediku baten premia. Eta medikuaren premio horretan tokatu izan zaidalako behin baino gehiagotan horretaz arduratzea eta gaixoaren beharkizunak eta laguntza eta guztiak eman beharra. Eta orduan bide horretan ezagutu dut mediku dexente, txikitatik, umetatik, gaur daño. El médico para mí es una persona que tiene que reunir conocimientos y humanidad. A ver, yo por suerte hacia mi persona no he tenido en ningún momento grandes cosas, ¿no? O sea, cuando he tenido que recurrir a un médico, bueno, pues ha sido algo distendido, ¿no? Pero, por ejemplo, como madre, sí que, bueno, pues se te juntan distintas cosas, ¿no? Primero, cuando eres una madre novata, ¿no? Que realmente a lo mejor las cosas no tienen mucha importancia, pero necesitas que haya una figura referente, ¿no? En mi caso, ha asistido una persona muy importante para nosotros, que es como, bueno, una institución en mi casa. Ni nahi detena da, behana juten izanen, izaten da, kezka badakatelako, ez bakarri gaixotasuna, kezka bat. Eta eskatzen diotena da, laguntza. Nundik, nola, jun behar dut. En mi caso, por ejemplo, en el mundo de la moda, yo trabajo de una forma muy personal y eso genera un vínculo con las personas, ¿no? Bueno, pues ese mismo vínculo creo que es muy importante en el mundo médico y yo en la atención médica para mí, para mi familia, siempre he buscado eso. He buscado a las personas que me han acompañado y además son personas que me han acompañado desde hace muchos años. El mismo pediatra 17 años, el mismo ginecólogo desde que era una niña, o sea, siempre son las mismas personas y me parece fundamental porque ellos ven tu evolución y saben cómo eres y cómo funciona luego tu organismo, ¿no? Pero eso ya es la parte médica de ellos, ¿no? Que realmente a ti, bueno, pues te tiene que dar más igual, ¿no? Eso se ocupan ellos, supuestamente, pero la otra parte es algo que generas entre ambos. Hombre, lo primero que espero es que me resuelva el problema, ¿no? Pero bueno, creo que un médico para satisfacer al enfermo, pues creo que tiene que ser empático, ¿no? Ponerse en el lugar del paciente, esperas que sea atento, que sea responsable, que sea cariñoso. En nuestro caso como futbolistas, cuando teníamos alguna lesión, pues muchas veces incluso tiene que ejercer de psicólogo, ¿no? El calmarte, el que no te preocupes demasiado por lo que te ha ocurrido, quitarle hierro a la lesión y la verdad que muchas veces pues lo consiguen, ¿no? Los médicos para mí pues son casi ídolos, ¿no? por la preparación y por la condición que tienen. Mediku ona suposatzen zaio ofizioa ezagutzen duela, alde teknikotik. Orduan hori ez dut zalantzan jarriko. Hala izango aldira denak gutxiago edo gehiago, baina bintzat alde teknikoa zeratzen duena. Baina mediku bat hori baino asko zer gehiago da. Ari da persona gaixo batekin, ari da gorputz batekin, deitzen diogu pazientea, baina paziente horren atzean persona badago. Eta orduan oso importantea da mediku honi izateko harremanak nola tajutzen dituen. Eta paziente hori, edo persona hori, ez dago gainera bakarrik. Ez dago bakarrikan bere gorputz gaixoarekin, dago bere kezkekin, bere etorkizuna nolako izango dan. Batez ere, ari naiz gaixo larriez,
azkeneko esperientzia neria, berezia eta bizitza guztiko nire esperientzia bereziena hori izan dalako. Eta orduan bere kezkekin, etorkizunik gabe, eta etorkizunean pentsatzen beak hurbil dituen personena. Eta orduan zirkustantzien mundu bat da paziente hori. Ez da bakarrikan minbizi bat edo ez da bakarrikan iktus bat, da hori baina asko zer gehiago horretanak dakarren mundu guzti hori. En mi caso concreto hay personas que han sido muy importantes, bueno, por una situación complicada que viví yo hace unos años. Entre ellos está pues, mi pediatra, mi ginecólogo, una ecógrafa y un montón de personas que hicieron que yo viviera una situación complicada y difícil de una forma lo más natural posible. Creo que es fundamental el que el médico conozca al paciente y el paciente conozca al médico para que tengan una relación estrecha. Me parece vital, por lo tanto espero que esa relación que existe hoy en día no cambie y no termine nunca. Izan behar du humano, ez epaile. Profesionala, humanoa, ekipoa, atsegina, berdina, jakinik ez dela berdina. Es importante que la gente se humanice, los profesionales, todos. Askotan zaila dela ona etortzea eta horregatik esker bikoitza. Eskerrik asko elkargoari bai, ekimen hau izateagatik, zeren nik uste dut humanizazioak, medikuntzak merezi duen humanizazioa, humanizazioari garrantzia ematen dio elkargoak. Eta eskerrik asko Anari bai, gonbidapenagatik, eta Angeli bai, zure denbora momentu honetan nirekin partekatzeagatik. Borobila medikuntzaren humanizazioa, borobila izten. Denok dakigu askotan, zerbait ondo ateratzen denean esaten dugu, me ha salido redondo, da perfektua, ez da? Zoritxarrez nik uste medikuntzari zerbait faltatzen zaio, eta faltatzen zaiola eta horregatik ikusiko dugu hori badugu iztea. Gai bat ezagutzeko, aurreratzeko. Agian argi batzuk, ken daitezke, argi batzuk. Denak ez, baina bueno, hobeto ikusteko irudiak. Ondo ikusten da? Ezagutzen dituzue, ez zura hauek, gai bat izan nun ezagutzeko hobeto, hobedala uste dut amaierara jutea. Orduan, aztarno hauek, zura hauek dira Luzi dena. Luzi gure zarrenetako aztarna bat da, duela 1.000.000 eta 1.000 urte bizi eta hil zen, eta dituen arabera hil zen erorketa batengatik. Esaten dute bai, zuhaitzetatik, ez dakigu, baina hala esaten dute. Eta zergatik esaten dute hori, ziurren austuregatik. Normalean, kasu hauetan, momentu berean, ez da hiltzen. Horren izan nahi du, sufritu intzun. Eta hori bitartean, segurazki, manada batean bizi zenez, zenketa eta ardura batzuk jaso zituen. Ze zenketa, ze ardura? Segurazki, lastan batzuk, laguntza, algun lametazo que otro. Baina hori zen bakarrik humanizazioa, humanitatea, besterik ez. Jangokorik ez egon, zientziarik
ez da ere. Orduan, bakarrik hori. Eta begira, 1.000.000 urte eta piko. Zaten dute bai, bere garaian baino lehen, 4.000.000 gutxi gora bera ja, gizakiak ja existitzen zirela. Orduan, pentsa, 1.000.000 urtez bakarrik jasotzen humanitatea, gaixoak erortzen ginenean. Eta itxoin behar dugu, 4.000 urte Kristo baino lehen, zerbait ikusteko, gure medikuntzari buruzko zerbait ikusteko, ber nola iruditzen ziren. Eta hori izan zen Mesopotamian, Sumerioek hain zuzen. Sumerioek lehenengo hitz medikoak idatzi zituzten, eta hori ziren Aintzipu, apaisak, sacerdoteak, eta asuak, sendagile ez apaisak. Orduan ja, banatzen ari zen zeo zer. Begira, ja medikuntza zegoen jaingoikoetan, edo bere eskuetan, edo lurraren asuntoetan, landarekin, sustraiekin eta horrelako gauzekin. Eta handik aurrera, ja datuak izaten ditugu, kon Imhotep, Asklepio, Hammurabi, Almeon, Empedokles, Hipokrates, Galeno, besteak beste. Hori batez ere izan zen, Grezian, Roman eta Egipton. Baina denek lan egiten zuten, bai jaingoikoekin, bai zientifiko asunto zientifikoekin. Gizakiari buruz, ezer ez da ikusten historian. Baina pentsa, 1.000.000 urtez, bakarrik humanizazio jaso du. Eta bakarrik lehen medikuntzaren aztarnak dira 4.000 orduan. Hori da oso modernoa, oso rezientea, medikuntza modernoa. Eta erdi aroa arte, ezin dugu ezer ikusi humanizazioari buruzko zer. El Hakim sendagilea, arabiatar sendagilea. Eta berak, esaten zuen, gaixoek sendagilearen ulermena espero dute. Ez bakarrik bere gaixotasunarena, baita bere arazoak eta testuingurua ere. Lehen aldia, behintzat testuetan ikusten dena. Eta berak, esan zuen bai, medikuntza soilik dakiena, ez da medikuntza daki. Zari oso politan ikuste, el que solo sabe medicina, ni medicina sabe. Eta handik aurrera, sekia hutsa berriro. Eta ikusi behar dugu, hasta el juramento hipocrático, pero de la versión de 1964, el juramento hipocráticoak hainbat bertsio ditu. Bosgarrengo mendetik dator, eta handik aurrera esan dakoa. Bertsio pilo bat, baina bakar batean, eta bertsio honetan, Luis Lasañaren bertsioan, agertzen da zeo zer humanizazioari buruz. Eta irakurriko duzue erderaz, zer nik uste dut, euskeraz nik ulertzeko nahiko zaila dela. Eta matiz batzuk nik uste merezi ditula ezagutza. Recordaré que la medicina no solo es ciencia, sino también arte, y que la calidad humana, la compasión y la comprensión pueden ser más valiosas que el bisturí del cirujano o el medicamento del químico. Bigarrengo apartadoan, recordaré que no trato una gráfica de fiebre o un crecimiento canceroso, sino a un ser humano enfermo, cuya enfermedad puede afectar a su familia y a su estabilidad económica. Si voy a cuidar de manera adecuada a los enfermos, mi responsabilidad incluye estos problemas relacionados. Baina bakarrik hori, nik ikusi ditut gutxi gara bera 15 bertsio gutxi del juramento hipokratiko. Juramento hipokratiko edo Ginebrako deklarazioan bai. Orduan, bakarrik agertzen da hau. Orduan, oain gure garaian, humanizazio buruz hitz egiten dugunean, zer da gure kontestua? Nola, zer egin dezakegun aurreratzeko ibilbide hildo horretan? Kontuan hartu behar dugu osasunak izaten dituen osagaiak. Eta hietako bat, nik uste dut garrantzitsuenetako bat da, medikoa bera. Eta medikuok ezberdinak gea. Baina nik uste dut denok izaten ditugula zeo zer, zati batzuk. Haietako bat da, adibidez, txaman. Historian zehar, eta guaintxe bertan, mundu leku batzutan, txamanek bere lan egiten dute. Eta zergatik izaten dugu puntu magiko hori. Azken finean, txamanek kartzen dute puntu magiko hori bere gainean edo bere barruan izaten dutena.
Bueno, pues azken finean, gure munduan etzaiarik okerrena zer da, heriotza bera. Eta inork ez du hil egin, gehienetan. Eta nortzuek aurre egiten diote heriotzari frentea eta beraren borroka egiten dute. Pues medikuak. Medikuak izaten ditu puntu magiko horiek. Baina horrez gain, beste ikuspuntu bat dakagu medikuok, da autoritatea, da jakinduria, da poderioa, eta ikusten hori islatzen du perfectamente telesaio horrek, hauz, Puklari Bare zen bere aktorea, eta mediku guztiek dakagu txamanen zati bat, baina jauzen zati bate bai, dakagu gure barruan bai. Eta horrez gain, jakina, apaiza. Los curas de hoy en día son los confesionarios de hoy en día son las consultas médicas. Apaiza bai, Juan Iniesta da bere izena, eta jarri dut hau ez da apaizagatik bakarri, baizik eta medikua da bai. Ez da ospetsua, baina medikua eta apaiza. Eta apaiza da. Eta nik uste dut, ni erligiozale oso ez naiz. Baina nik uste dut, segurazki humanizazioaren sustraia zer gure garaian dakala erligioan. Ematen du askotan apaizak berak. Eta justo, begira, eren egun, editorial bat irakurri nun, eta oso bitzia irutu zitzaidan, eta ez dakat prestatuta euskeraz, eta hori kurriko dizuet, zer bitzia iruditzen zaidalako. Da, aldizkari mediko virtuala edo internet agertzen da, bai. Nola? Digitala, hori da. Eta izenburua da, médico sí, puntu. Y confesor. Orduan, aibateko dizuet zer. El ser humano ha necesitado desde siempre un confesor, alguien a quien contar los secretos más íntimos. Esta figura la ha simbolizado muchas veces el sacerdote, ya sea por la propia confesión o porque al ser los representantes del más allá han tenido nuestros destinos en sus manos y merecían toda la confianza. La otra figura merecedora de la confianza ha sido el sanador. Pero una vez abierta la puerta de la confianza, los enfermos cuentan muchas más cosas que síntomas. Miedos, sentimientos, planes, expectativas, esperanzas y un largo etcétera de intimidades. El médico se convierte así en confesor improvisado. Eta honek ekartzen du derrigorezkoa da humanizazioa. Gaur berakin jakiteko. Esaten genuen osasunaren osaieteko bat zen medikoa, baina horrez gain izaten dugu osasun sistema ebai. Nik konparatzen dut osasun sistema Egiptoko piramide batekin. Oso konplexua dalako. Kanpotikan ikusita agian ematen dugu ospital handia dela, baina barrutikan oso konplexua da, piramide bezala. Eta gure kasuan, konplexu hori zergatik montatuta dago. Montatuta dago bi lagun elkarlanen iteko. Nortzuk? Pazientea, eta zer ekartzen du pazientea? Osasun arazo bat. Eta medikoa zertako? Osasun arazo hori aurre egiteko, nola? Formakuntza tekniko batekin, hori normalean. Baina, pazienteak beste gauza bat ekartzen du bai. Eta gizakia dela. Eta gizakia esateagatik horrek moldatzen du askotan osasun arazo hori. Modu batez edo besteak, ulertzeko, egiteko, ez egiteko, konfidantza ezateko, ez ezateko, eta bar. Eta gizakia honekin lan egiteko medikoan zer daka? Ezerrez. Edo, iaia ezerrez. Hori, askotan entzuten da, eso depende de cómo sea el médico. Es que behar da. Horregatik jartzen du ikurren artean, giza formakuntza, ez. Hori, medikoaren arabera da. Orduan, gure garaian, guai, zer da humanizatzea? Humanizatzeak bihotz beragoa, atseginago, bidezkoago, hurbilago,
benetan esan nahi du. Baina gure realitatea, zer da gure realitatea? Pues oso latza, nik esango nuke. Osasunak gizagabetzea eta despersonalizazioa jasan ditu. Garrantzia gehiago ematen die gaixotasunari, teknologiari, emaitzei, pertsonari baino. Pazienteak bere ezagorri personal eta individualak galtzen ditu. Kanpoko ezagorriak besterik ez dira ikusten. 203koa, pneumonia, bihotzekoa, pasatzen da izatera. Bere izaera, bere personalitatea kentzen da eta bakar-bakarrik geratzen gea bere gaixotasunarekin. Eta gizagabetze kausa, pilo bat dira. Egunero kontrakoa gaude. Eta haietako batzuk, dira, baina beste gehiago daude, bai. Gizartearen medikalizazioa, sendagile aldaketa gaixoa jarraitzeko, espezializazioa handia, formakuntza tekniko eta humanistikoa, ebaluazio ekonomika soilik, itxoin zerrendak, talde lan eskasa, informatizazioa testiorako, ez medikuntzarako, askotan gertatzen da hoi, babeserako medikuntza, la medicina defensiva, paziente itxaropenak, murrizketak eta bar. Eta gero, hori da gure eguneroko gauzak, baina ezke laniteko, baina ezke fakultatean, ez ziguten ezer aipatu horri buruz. Ez da humanizazioari, ez da ere. Ezer ez, bakarrik teknikak, kimikak, eta esandakoa gaixotasunak eta pertsona ematen du ez dala existitzen. Horregatik, egun batzuk, merezi du agian lan egiten ez jotea, edo medikuaren gana ez jotea ebai. Baina teknikaz gain, humanizazioa beharrezkoa da, karo, eskaskotan, nik uste dut, futbolista nola zen? Xabi Prietok esan zuen, momentu batean, txiki batean, esan du, lo principal es que me arregle el problema. Lo principal, eta ja, ikusiko dugu, momentu txiki batean, Eta askotan, bai medikuok, bai pazienteok, ala pesatzen dugu, bai. Más importante es esto, eta gero ja ikusiko dugu. Humanizazioa beharrezkoa da. Hortaz gabiltza. Eta ikusten dugu nola medikuntzaren erreferente batzuek horri buruz zerbait esan dute, bai. Adibidez, William Osler, medikuntzako liburuetan agertzen da. Denok fakultatean irakurri dugu izen abizen hau. Baina dena teknikoki hitz egiten, besterik ez. Baina ezke berak esaten zuen, mediku honak gaixotasuna tratatzen du. Mediku apartak gaixotasuna duen pazientea tratatzen du. Eta berak esaten zuen hori, baina ezke ziguten ez zera aipatu. Eta gure referentea izan da. Beste bat, Gregorio Marañón, hori ospetsu dagoa da, ez da? Oso zientifikoa, oso teknikoa, oso mediku ona, errekonozituta, estatuan eta mundu osoan, eta berak esaten zuen bai. Aurkia azken urtean berrikuntzarik garrantzitsuena da. Pazientearen ondoan jartzea baimentzen baitugu, hura entzutea eta esploratzea. Humanizazio hutsa da. Beste bat, hurbilago. Hau da, Josep Baselga. Ez da asko entzuten berari buruz, ezer? Baina bera zen New Yorkeko Memorial Sloan Cancer Centerko zuzendari ohia. Eta hori munduan minbiziari buruz uno de los hospitales más importantes en el mundo. Eta berak esaten zuen, oso teknikoa, famatua, bere munduan, eta berak bai esaten zuen, gaizki komunikatzen dituzten medikuak ez ditut nahi. Giza partea gakoa da. Zu on bazara, baina pazientekin komunikatzeko gaitasunik gabekoa bazara, zer botere duzu. Hori da, medikuntzako referente potenteak. Baina horrez gain, beste datu batzuk dakagun garrantzia emateko humanizazioari. Ziurtasunean oinarritutako medikuntza, kasuntan humanizazioan. La medicina basada en la evidencia. Begira,
Zuetako batzuek dakizue medikuntzan erlijio bat dakagula. Hori da la medicina basada en la evidencia. Medicina basada en la evidencia esaten badu baietz borobila egiteko. Esaten du ezetz borobila, begira borobila. Ez egiteko. Orduan, ze esaten zuen ziurtasunean oinarritutako medikuntzak. Begira, talde badago, Planet Tree, nazionalak on medizin elkarlanean egin dutena, eta ikusteko abertzio onura izaten zuen humanizazioa. Batez ere non pazienteengan eta gaixotasunengan. Erderaz jartzen dut ezin dut editatu alde batetik, beste batetik referentziak ikusteko bai. Eta beraiek egiten dute hori aipatutakoa, una colaboración para documentar enfoques en la atención centrada en el paciente y la familia con base de evidencia científica. Los errores médicos graves son debidos a mala comunicación. Ikusi zuten bai empatiaz hitz egiten, si hay una relación de confianza y de empatía, aumenta el compromiso, mejora los resultados y hay una menor cantidad de errores médicos. Referentziak hemen daude, hau da. Empatía buruz bai, los médicos que actúan con empatía están más satisfechos, sufren menos estrés y burnout y enfrentan a menos demandas. Referentziak hemen daude. Y las prácticas de empatía aumentan la posibilidad de ser recomendados en las calificaciones de los hospitales. Bere referentziak. Eta hori zergatik, azkenean, eskematizazioa alde teknikoa izaten du bai. Begira hau da, egresoren kompetentziak. Egresoren kompetentziak zer esaten du? Pues esaten du, lan mediko ona egiteko behar ditugula habilidadeak, jakinduria, jarrera eta zentzu ona. Baina dena orekatuta. Ez da, depende de como sea, no sé quién. Zerbait, ez baduzu, landu behar dezu izateko. Eta azken finean orekatzeko, eta herrialdean ateratzen da el médico ideal. Baina ez bakarrik hori. Begira, estatuko sendagile elkargo guztiek urtero antolatzen dute urtean behin la Convención de la Profesión Médica. Eta pasa den urtekoa ze erabaki hartu zuten? Pues, hau. Mediko-paziente relazioa, humanitatearen kultura ondare materialgabea izan dadila proposatzen dio UNESCOri. Hori egiten bada, horrek esan nahi du, zerbait izango dula humanizazioak. Eta zerbait esaten badu, zerbait egin behar dezu behar dugu hori bultzatzeko eta gora aipatzeko. Dena den, askotan teoriak eta ez daki zer lehen aipatzen genuen bezala, eta pazientei zera sola die? Pues gauza gutxi, handiak baino gutxi. Haietako bat da, profesionalaren profesionaltasuna. Baina hori suposatzen da. Paziente bat, mediku baten aurrean dagoenean, presuposatzen du ona dagoela eta horregatik mantentzen da eta bere konfidantza hor dago. Beste gauza bat, berezko autonomia, pazientearen autonomia. Baina, nik uste dut bide hortan, hildo hortan gaudela, faltatzen zaigu lortzeko, gauza asko, baina gaudela eta se da por hecho batzutan. Eta beste gauza bat, berri bateratzen da, hitza, humanitatea, profesionalaren humanitatea. Eta berriro galdera, hori ezinbestekoa da, paziente bat, mediku baten gana, juten denean, lehen esan genuna. Osasun arazo batekin juten da. Eta hori da, pazienteak esaten duna, aipatzen duna, baina askotan, ez du aipatzen, sintomarik ez dala bakarrik zenbaki bat, ez da bakarrik gaixotasun bat, eta beldurra dakala. Eta hori askotan ez da esaten, baina hor dago mailaren berdinaren gainean. Orduan, axola die pazientei profesionalaren humanitatea bai. Karo, aldatzeko, gauza batzuk aldatu behar ditugu, eta nik uste hildo horretan gabiltza esandakoa. Oain arte,
osasun kultura da batez ere da profesionalengan zentratuta. Egin behar dugun aldaketa da, pazientearengan zentratuta. Eta ze aldaketak egin behar ditugu hori itxeko, patologia aldatu behar dugu ikusteko pertsona eta ikuspegi holistikoa. Estandarizazioa eta ikusi behar dugu personalizazioa. Hizkuntza profesionala, informazio ulergarri eman behar dugu. Eta eraginkor eta atxeratsua. Paternalismoa, ez, berdinen arteko erlazioa bada azken finean, ez da? Iritzi profesional batez ere, iritzi profesional oso garrantzitsua da, baina pazientearen autonomia respetatu behar dugu. Tratua ez da importa, zentratu baizik, tratua importa, eta asko. Asko, epeltasun eta kortesia, eta tratu ona. Honek laguntzen du sendatzen bai. Eta familiak oztopatzen du. Askotan, bizita pasatzen dugunean, ospital batean, familia baldin badago, berehala esaten dugu, familia fuera, eta zeatik. Familia laguntzen eta parte hartzen du. Horregatik, aldaketa horiek egin behar ditugu zeozer aldatzeko balgala redundantzia. Eta jokaera estrategiak aldatzeko zeozer. 3 lerro, nik uste ditula batez ere. Haietako bat, humanizazioaren kultura. Hori da, egin behar dugun barruko lana. Bai ospitaletan, bai ambulatorioetan, bai talde lanan, zazteko eta horri buruz lantzeko. Bigarrengo lerroa, izango da pazientearen arreta eta informazioa. Hobetzea agian garrantzitsuena. Hori da, humanizazioa ematen dugun informazioa, baina ja paziente bat gure aurrean dagoenean. Ze ematen diegun pazienteari humanizazioaren aldetik. Eta hirugarrengoa, azpiegiturak, ingurua, erosoago eta humanoago iteko. Hau dira asignaturas pendientes. Eta ni, sendagilea bezala, zer egin dezaket? Bideo osoa dakagu iteko, baina lehenik eta behin jakin behar dugu, eta barneratu batez ere jakinez, nik esango nuke, barneratu behar dugu humanizazioa ezinbestekoa dela. Bestela, izango lirake, teoriak eta teoriak. Tradizioak bai, baina barneratu behar dugu hori. Jarrera pertsonalak, pazientea ez da gure etzaila, askotan medikuok horrela hartzen dugu, humanoak izakiak eta, baina saiatu behar dugu aldatzen hori. Balore humanistikoetan formakuntza, esandakoa ez dakagu. Lan mediko eta humanistikoari lehentasuna ematea gestionaren gainean. Gero eta gehiago ikusten duguna da alrebez. Talde lana bultzatzea, barruko antolakuntza humanizazioa exigitzea, pazientearen hezkuntza, proposamenak egitea, parte hartzea. Eta batez ere, nik uste garrantzitsuena da azken finean, nola gustatuko litzaguken bestek gu tratatzea, pentsatzea. Hildo horretan gabiltza, eta nik uste dut elkargoak eman ditut pausak oso ondo daudela, eta batez ere, hau, plazaratu duen dekalogoa. Hemen oso laburbilduz dago, baina animatzen zaituztet irakurtzera merezi dulako. Borobila izten, esaten genuen. Nik uste dut hemen gu Angel Tabilok agian borobil txiki bat itxiko izten ari garela. Eta dakizue liburu pilo bat idatzi dula, haietako bat da zu, bere emaztearen ibilbidea, bere gaixotasunarekin, baina ez bakarrik hori. Baizik eta bere ibilbidea, Angelen ibilbidea, zenidearen ibilbidea islatzen du bai, eta oso ondo, eta beste gauza batzuk bai. Humanizazio hutsa du liburu honek. Eta lotuta dago nirerekin, oso mas humilde, baina nire gaixotasunari buruzko liburu bat da, eta azken finean da, gu gehu medikuo, nik, como sabe de nuestra propia medicina. Orduan, nik ikusi dudana da, batez ere, sentitu dudana, batez ere izan zen, beldurra, medikoa izateagatik, baina askotan humanizazio eza.
Eta gure borobil txiki bat izango litzake agian, ikuspuntua da gaixoren ikuspuntu bat, zenidearen gaixoren puntu bat, eta medikoaren ikuspuntu bat, bai. Nik uste lotzen du borobil txiki bat. Eta bukatzeko, esaldi polit bat. Jendeak esan zenuna ahaztuko du. Jendeak egin zenuna ahaztuko du. Baina jendeak sentiarazi zeniona sekula ez du ahaztuko. Hori, esan zuen, Maya Angeluk, idazlea, olerkaria eta abeslaria. Eta esaten genuen borobila izten, ez dakigu, nik uste dut bidean gaudela. Milioika urtez bakarrik humanizazioa jaso genuen. Duela 1000 urte batzuk bakarrik zientzia eta kimika eta olako gauzak, eta oso ondo dago, eta borobila izteko nik uste dut medikuntzari faltatzen zaiona da humanizazioaren zati bat. Eta ildo horretan gabiltza, eta biharko egunean espero dugu borobil hori iztea. Eskerrik asko. Eskerrik asko lagunok, hemen egoteagatik. Eskerrik asko antolakuntzari gonbidapena egiteagatik. Ohore bada niretzat, eta benetan diot. Eta oportunidad bat, aukera bat baita ere, nire esker honen bateko. Nola esan ezetz zuen eskintzari, aukera hau izan da nire esker hona adirazteko. Arantzazu ospitalean, hango onkologian, jaso genuen 6 urte terdiz, edo jaso genuen bai lan profesionala eta bai tratu humanoengatik. Jose Luis, hemen, gaixo gisa dago, eta ni berriz zaintzaile moduan. Bera mediku gisa dago, baina baita idazle gisa ere, besteak beste, liburu bat idatzi duelako bere gaitzaz. Ni berriz zaintzaile moduan lehen esan dudan bezala, eta idazle moduan. Eta nik ere liburu bat idatzi nuelako, nire zaintzaile perspektibatik, eta beti nire liburu askotan da askotan agertu direlako horrelako kezkak. Bai gaixotasun buruzkoak, baita heriotzari buruzkoak ere. Eta barkatuko idazu irakurri egingo dut, ze besteak beste badakizu idazlea idatzi zogot espresatzen dela, eta beti gero, hasten denean, improvisatzen edo hasten denean zera, gero damutu egiten da, zergatik ez nuen irakurri. Eta esaten duan bezala zaintzaile moduan, eta nire esperientziatik abiatuta, gaixoaren perspektibatik hitz egiten ahaleginduko naiz, batetik, eta baita ere, azken partean batez ere, eta humanidadeaz hitz egiterakoan idazlearen perspektibatik ere bai. Medikoen eta idazleen lanbideak oso desberdina dira. Hala ere, bat egiten dugu eremu importante batean. Sufrimentuak eta heriotzak gure lanean duten eraginean eta proiekzioan. Ez da batera harritzekoa, mediku asko idazle zorrotzak izatea. Literaturaren historian ugari dira idazle eta mediku direnak. Hemen Jose Luis. Hor dauzkagu, baita ere, Pio Baroja eta Luis Martín Santos donostiarrak. Aipatzakatikan hurbilekoak. Medikuntzako elementu eta tresna arrunt asko, idazleontzat metafora ezin egokiagoa dira gure lana definitzeko. Metaforena, dudarik ez, bisturiarena. Mediku guztiak ez dute bisturia erabiltzen, baina hori da nagusitzen den metafora. Idazleok luma baten itxurako bisturia erabiltzen genuen edo erabiltzen zuten historian zehar idazteko. Idazleak luma, alegia hitza, du bere bisturia. Eta lumaren punta zorrotzarekin, kirurgialari baten gisa, zul eta zul dabil pertsonaia batzuen eta egoera asmatu batzuen erraietaraino iritsi arte edo iritsi nahian behintzat. Baina hitza ez da bakarrekan
bisturia. Ez da mine ematen duen zorroztasun hori. Literatura bada, hitza bada, ukendua ere. Hitzak badaki, luma suabeen goxotasuna ematen. Zer lumak, hegazti baten lumak, bere parteko horra du, idazteko baliatzen duguna, eta ditu lumak gero goxotasuna ematen dutenak. Literaturak errealitatearen aurrean jartzen gaitu, baina aldi berean, errealitatea latza baita, handik urrutiratzen ere laguntzen digu. Bokatxiok bildu zituen bezala gazte batzuk fiameta etxean. Gure imaginazioa egan jartzen du lumen laguntzarekin. Literaturak, medikuntzak bezala, diagnostiko zorrotzak egiten ditu. Baina aldi berean, botikek bezala, irakurlearen bizitza arintzen eta lehuntzen laguntzen du, eta medikoaren hitzak justuak baldin badira, ez daukate zertan enpalagosoak eta zukertsuak izan, baina bai justuak baldin badira eta empatiazko baldin badira, baita ere hartantxe arintzen eta lehuntzen laguntzen du. Gizartearen eta giza kondizioaren diagnostikoak egiten ditugu idazleok. Esan liteke idazlea, fontoskopio batekin dabilela. Kalea auskultatzen, pertsonak auskultatzen, eta idazleak ondorioak apuntatzen ditu beti aldean daraman libreta beltz batean. Eta ona ondorioetako bat. Historian, gaur, historian inoiz ez bezala, gizakiak bizkarra erakusten dio, edo erakutsi nahi dio, oinazteari erakutsi nahi dio heriotzari, existituko ez balira bezala. Jakinda, dena jakinda, hor daudela, eta gu ere harrapatuko gaituela. Ez dugu, oinazea eguneroko bizitzatik atera arteko onik. Saminan non, guk kontrako aldera giratzen dugu burua. Eta begiak izten ditugu. Gaixoak urruti nahi ditugu. Zaharrak, zaharretxeetan hildakoak etxetik tanatorira ateratzen ditugu. Eta bazterketaren, desagerpenaren, eskutaketaren, exorcismo alako bat praktikatzen dugu herioren bezpera den oinazerarekin, herioarekin berarekin. 1977 urtea, Voyager bat eta Voyager 2 untziak bidali zituzen espaziora. 40.000 urte beharko omen dituzte untzi horiek gure eguzki sistematik kanpoko izar sistema hurbilenera iristeko. Gaur, egunkari guztia zerkaten, halako eguzki sistematik kanpoko exoplaneta bat, exoplaneta batean ura somatu dutela. Eta horrek esan nahi du, posibilitatea daudela, gero eta gero gehiago konfirmatzen ari da, behintzat badaudela baldintza objektiboak bizitza gurea bezalakoa baita ere inun egotekoa. Edo behintzat aukera badaudela horretarako. Bi untzietan gramofono disko bana dago. Lurreko soinuak izeneko grabaketa batekin. Espaziora botatako botila mezudun halako batzuk dira disko hauek. Beste zibilizazioari balego, diskoa topatu eta deszifratzeko aukera balute, 56 hizkuntzetan egindako bakearen aldeko agurrak entzungo lituzkete, hango biztanleak. Eta baita hainbat soinu ere. Basokoak, lurrekoak, airekoak, itsasokoak, sua, haizea, euria, bihotzaren taupadak, pausoak, txaloak, musuak, animalien hotsak, lantresnak, fabriketako sirenak, hegazkinak. Entzungo lukete Bach, entzungo lukete Beatles taldea, entzungo lukete Louis Armstrong bere trompetarekin. Baina diskoan, eta harrigarria da, ez dago sufrimenduarekin zer ikusirik duen ezer. Ez dago gaixotasunik, oinazerik, haienerik, umeen negarrik. Ez dago tratu txarren zartakorik, torturak eragindako oihu lazgarririk, gerretako lehergailu hotsik. Diskoetan ez dago heriotza adieraz dezakeen ezer. Balego beste mundurik,
eta hango jendea boia seguntzietako mezua ezagutzera iritsiko balitz, hilezkorrak garela pentsatuko lukete. Hasten naiz, etxean ditudan liburuen errepaso mental egiten, eta aldez edo moldez, askok eta askok gaizkia eta oinazea dituzte ardatz. Ona da netorrela autobusean eta kasualitatea da, ez nekien horrelakorik aurkituko nuenik, liburu batean irakurri ditut 50 bat orrialde, mediku bat eta gaixo larri bat hizketan, eta oso elkarrizketa interesgarri bat. Sandor Madeiren La hermana novela. Denon liburutegietan ere alatxu. Beti daude, edo askotan eta askotan daude, pasarteak aldez edo moldez zer ikusia dutenak. Edo gaitz fisikoarekin, edo gaitz psikologikoekin. Sufrimentuaren existentzia, heriotzaren hitza luzea, kanpotik datorkigun samina, eta gure baitan jaiotzen zaiguna, gaizkiaren banalizazioa, gure alde fisikoak eta etikoak, mundu hobeago bat egiteko orduan erakusten ditugun ezintasunak. Etxean ditudan liburen artetik, botako banitu zaborretara, sufrimendua erakusten dutenak, ia libururi gabeko, liburutegi irrigarri triste baten jabea nintzateke. Zergatik da hori, literatura masokista delako? Literatura izatez, ispilua delako. Batzuetan garden-gardena, eta batzuetan gandutua. Ispilu beroa edo hotza, fidela edo deformantea, noiz mikroskopikoa, noiz teleskopikoa. Liburu batean errealista eta beste batean poetikoa, edo humoretsua, edo fantastikoa. Ilunpean argi egitea da idazleon lana. Xabiletek ziren bezala, errekazekinen iturri garbia aurkitu nahi dituzten poeta tristea gara. Batzuk, beste batzuk baino, tristeagoak. Inguruan begiratzea gustatzen zaigu. Eta inguruan ikusten duguna da izaki mugatuak garela. Ez gaudela hemen betirako. Eta ez dugula hiltzerik nahi. Txiripa kosmiko baten miraria da gure bizitza. Txiripa kosmiko baten miraria da gaur gu hemen elkartuta egotea. Kasualitate kosmiko batei esker gaude hemen. Zer da ordea bizitza baldin espada, beste gauza askoren artean, bizitza bera ulertzen saiatzeko aukera paregabe bat. Lehen horretaz jardun ginen hizketan astelenen egin genuen bileratxo batean. Bizitza ulertzen saiatzeko aukera bat da, bai. Inor nahi ez dugun hori, gaixotasuna. Hori ere, aukera bada. Tristea, desatxekina, nahi den guztia, baina aprobetxatu litekeena gauza askotarako. Tartean, gaixotasunari berari zentzu bat ematen laguntzeko. Euskaraz, osasuna esaten dugu. Erderaz, saludenari. Osasuna, osoa dagoena da. Gaixoa aldiz, osotasuna galdu duena. Gaixoa sendatzen bada, osatu da, esaten dute bizkaitarrek. Gaixo bat ekarri nahi dut orain, zuen aurrera. Gure pertsonaia ez da ondo sentitzen. Osasuna galtzen ari dela somatzen du. Pentsamentu ilunenak dauzka buruan. Berriro osotasuna lortzeko, gaixori dagoen zatia sendatu behar. Sendatzen ez bada, onenean gaixo segituko du. Txarrenean, bereak egin du. Gaixoa galderak egiten hasita dago. Gertatzen ari zaiona ulertu nahi du. Txikitatik zekienak, egunen batean hile egingo naiz. Inoiz imaginatu ez zuen dimentsio bat hartu du. Hiltzen ari ote naiz. Atzo arte, gaixoa sano zegoen. Azken egunetan ordea, oka eta oka hasi zenetik, odola ere bota zuenetik, gaixotasun latzen bat dauka buruan.
obsesiboki kupide gabe. Eta bere burutazioen alde optimistenetan ere, haren kezkak ez du atsedenik hartzen. Gaitz sentitu berriaren presentzian nagusitu da bere errealitate guztiaz. Samin fisikoak, samin psikologikoa baitakar. Gaixo batentzat bere gaixotasuna da gaixo batentzat bere gaixotasuna da mundua. Eta, noski, gaitz larri horrek medikoaren gana eraman du gaixoa. Gaitzaren amarunean harrapatuta dago. Amesten zuen oro zapusta zaio golpean. Zenideen ordu arteko bizitza erdira hori da. Gaixoak oraindik ez daki gaitzak zer ondorio ekarriko dion bere bizitzari. Horrek guztiak dakartzan ondorio psikologiko guztiekin. Medikoa jakina ez daki inguru guzti horretaz. Medikoak dakina da gaixoari egin dioten takak esaten duena. Eta takak esaten duena larria da, oso. Gaixo ez da ordea, izaki isolatu bat. Ez da soilik medikoaren arreta behar duen gorpuz bat. Gaixoak izaera soziala du, familia du, lana eta lankidea ditu, laguna ditu, beragatik sufritzen ari den jendea daukat inguruan, eta batez ere bere bizitza, barru bizitza propioa dauka. Eta bere bizitza, barruko bizitza propio horretan, arriskuan sentitzen da. Agian baita abandonatu egingo ote duten sentitzeraino ere. Oraindik ez du ezagutzen tokatuko zaio medikoa, baina harengan jarrita dauka, ja aurrez, bere esperantza guztia. Asmatuko aldu sentitzen duen guztia esaten. Ulertuko aldio medikuak, ulertuko aldio berak medikuari. Amonak esaten zuen esaera zahar bat etorri zaio burura. Hau da ene mina, esan nahi eta esan ezina. Horra euskal esaera edar bat. 3 momentu ditu. Hau da ene mina, konstatazioa, seinalatzea, hau, eta mina. Bigarren parteak esan nahi. Komunikatzeko borondatea jendeari, inguruko jendeari eta bar. Komunikatu eta komunitate biak erro semantiko beretik datozen hitza dira. Eta hirugarrena eta esan ezina. Ez hizkuntza menderatzen ez duelako, ez entzungo diotenek aukerarik ez dutelako berak esango duena, baizik bere trepeta linguistiko guztia iristen etzaiolako sentitzen ari dan hori espresatzeko. Eta gogorrena da, euskararen polisemiagatik, gogorrena da, edo adierazgarrena da, ahaztu nintzat esatea, hau ene mina esaten duenean, ene hori posesiboa izateaz aparte, dala baite ere oihuaren adierazpidea. Ene. Ez daukat hitzik esaten dugu zerbaitek gainditzen gaituenean. Mina komunikatu nahi dut, baina nola adieraziko dut nire mina. Zu primeran baldin bazaude, nola jabetuko zera ni nola nagoen. Esperoan. Gaixoa medikuaren itxaron gelan dago. 4. konsulta du jada. Laesterazide ikasten. Itxarotea da gaixo baten kondizioa. Gaixoaren etorkizuna ez dago bere esku. Gutxi ezagutzen duen onkologo baten mende baizik. Bitartean, denbora gastatzen ari da. Bizitza gastatzen ari zaio. Gaixoak ez dauka batere garbi, itxaroteak saririk izango duen. Ez daki itxaroteak bukaera zoriontsua izango duen ere, pelikula klasikoetan bezala. 5 paziente gaude itxaron gelan, 5. naiz. Atea zabaldu da, irten da bat, sartu da beste bat, 4. naiz. Atea zabaldu da, irten da bat, sartu da beste bat, 3. naiz. Atea zabaldu da, irten da bat, sartu da beste bat, 2. naiz.
atea zabaldu da, irten da bat, sartu da beste bat, urrengoa naiz. Atea zabaldu da, sartu naiz. Egunon esan diot medikoari, hots urduri batez. Ernst Jant izeneko poeta hungariar baten poematik hartua da. Konsulta. Pazientea konsultan sartu da. Egunon esan du. Medikoaren ahots klaruak gauza bere erantzun dio. Eta gero, momentu bat orantxe naiz zurekin. Ordenagailoko pantailari begira dago. Joan zen astean egin zidaten takaren txosten irakurtzen ariko da, seguru. Halako batean, medikoa jiratu eginda eta zer modu zaude, galdetu dio gaixoari. Gaixoa kontatzen hasi zaio bezperan papertxo batean apuntatu zuena eta erdiak ahaztu zaizkio. Sukarrik ez dut izan, apetitua nahiko ondo daukat, baina asko nekatzen naiz, egun guztian nekatuta pasatzen dut. Gaixoak pantaila seinalatu dio medikoari buru mugimendu batez. Nobedaderik? Medikoak begiak kiskortu eta pazienteari begiratu dio. Segundu pare bat. Eternitate iruditu zaio gaixoari. Tumorra hunditu eginda esan dio. Horregatik nekatzen zara. Medikuak pantaila erdi giratu du pazienteak takaren irudiak ikus ditzan. Argibide teknikoak ematen hasi zaio. Gaixoak ez daki takeko irudiak interpretatzen. Ez ditu medikoaren hitz asko ezagutzen. Are gutxiago hitzen arteko loturak. Baina pazienteak arreta oso segitzen du medikua esaten ari zaion guztia. Garai bateko sinistun zintzoenek latinezko meza segitzen zuten antzera. Apenas ulertzen dituen hitzaietan balego bezala da bere salbazioa. Eta jakina, gaixoak ez du protestarik egiten, salbatu nahi du. Errespetua dio medikoari, lotxa ematen dio argitasun gehiago eskatzeak, eta ulertuko balu bezala egiten du. Erizainak gero esango dizkio jarraitu beharreko pautak, latinezko meza bukatu ondoren. Eta latinezko meza bukatu ondoren, botiken zerrendaren errosarioa hasiko da. Horren oinarrian, guzti horren oinarrian, noski, eta horrela formulatu dut, badaki delako olako situazioak eta kontatzen direnean, nolabait, bat jartzen dela guztiz medikoa ez den jarrera batzuetan edo galdera batzuk eta egiten. Eta galderetako bada, medikuek ze formazio duten, justu iristeko, ez soilik alde profesionalera eta alde teknikora eta hori behar bezala hartatzeko, baizik bestearen gana, urkoaren gana hurbiltzeko. Albert Einsteinek zioen bere ensaio batean ideia batzuk, heziketari buruz izeneko ensaio batean, gauza askoren artean dio honako. Eskolak, uler dezagun alor guztian, beti bilatu behar du ikaslea irten dadile bertatik nortasun harmoniko baten jabe, ez espezialista baten moduen. Nire iritziz, hau aplikagarria da, zentzu batean, baita eskola teknikoen entzatere. Zeinetako ikasleak guztiz definituriko lanbide batean arituko baitira. Eta alatak guztiz ere, errebindikatzen du, esaten ari dena. Oinarrizkoa behar luke beti. Pentsamendurako eta juizio independenterako gaitasuna garatzea da eskolaren helburua. Ezagutza espezializatuen lorpenaren gainetik. Einsteinek hitzok idatzi zituenetik, 100 urte pasatu dira, asko aldatu da mundu akademikoa. Ikaragarri aldatu dira lehentasunak, eta ez hain zuzen eta zoritxarrez, Einsteinek nahi zuen bidetik. Unibertsitatea, 100 urte hauetan, alor guztietan, deshumanizatu unibertsitateako ikasketak, alor guztietan, pentsatu bestik ez daukagu, gure gazetako ikasketetan,
esaten zitzaizkigunak eta ikasten genituenak, eta gaur erabat programa guztietatik desagertu diren elementua falta dira. Eta batez ere, ikaragarri aldatu da mundua bera. Espezializazioen garaian gaude. Gero eta interesgune nanoagoen bidetik garamatza zientziaren garapenak, eta ezinbestekoa da, hori da garapena. Baina interesgune nanoetan konzentratu beharrak analfabeto potentzialak egiten gaitu osatasunari begiratzeko orduan. Orduan eta elementu txikiagoa, ezagutu genituen, praktikoki medikuntza, ezagutu ditugu historian zehar, medikua gaixotasunaren alor guztiak jorratzen zituenean. Pixkanaka hori espezializatzen joan zen, eta orain organo bakoitzak badu bere espezialista, eta batzutan baita ere organo bakar batean ere hainbeste eta hainbeste. Gaur, gaixo asko eta asko hartatzen dituzte 4 edo 5 medikuek. Eta gaixoak ez dakit zenbateraino zeinekin komunikatu behar duen, batek kardiologoak ematen dizkio bere pautak, besteak ematen dizkio, endokrinok ematen dizkio bere pautak, eta bar, eta bar. Eta hau, gero eta gehiago zabalduko da. Eta perspektiba, osotasunaren perspektiba, gero eta gero murritzakoa izango da. Medikoak gero eta espezializatuak daude. Bakarra, originala, norbere alorreko jakitunena izateko bidean dago, makina bat gazte. Ez dakiz zer elementu, giltzurdenean agertzen elementu txiki bat, eta hartentxe espezializatua. Eta munduko espezialista onena izango da. Eta beharrezkoa da gainera, han jardutea. Perspektibarik galtzen espaldi bada noski. Espezializazioan aurrera, humanismoak gero eta toki gutxiago du ikasketetan, ikaslaren ikasketetan eta formazioan. Nola ulertu deontologia, nola tratatu eta ulertu gaixoa, bizitzaren ikuspegi humanistarik gabe. Medikuntzako karreran, ez omen dago asignatura humanistarik. Esan zidaten, dela 2 urte esan zidaten, hemengo medikuntza fakultatean, zegoen azken asignatura desagertu dela. Medikuntzaren historia, ja kendu dute medikuntzaren historia, kendu omen duten nik ez dut, baina bertan lan egiten duenak esan zidan, eta pentsatzen dut egia izango dela. Zegoen bakarra ua ere kendu egin dutela. Beraz, medikuntzako karreran ez omen dago asignatura humanistarik, fakultatetik irten dago mediku berriek ez omen dituzte karrera guztian Leon Tolstoyen novela famatua, Thomas Mann, Albert Camus, edo Luis Marcel Santosen, edo Susan Sontagen izenik entzuten. Ez da aipamenik ere. Naiz eta autore guztiek pazienteari buruz makina bat gauza eder esanak diren. Aipatu autore horien obra horietan, guztietan, medikoak eta gaixoak dira protagonistak. Eta oinazteari buruzko debate humanistiko potenteak tratatzen dira bertan. Horra, medikuntza, karrera tekniko bat bihurtua. Medikuntzako ikasleak, zientzia infusioaren bidetik, inork ezer irakatsi gabe, ez etxean, ez inun ikasiko alditu bere profesioak berarekin dakartzan alde humanoak? Zenbat konsulta eta urte beharko ditu, mediku berriak, gaixoaren psikologiaren alde elementalenak ikasteko. Humanismoa zer den galdetu diote sakon fama duen filosofa bati. Galdera egin dion kazetariak, manetofono txikia hurbildu dio ia Espainetaraino. Ondo grabatzeko filosofoaren erantzun grabea. Espero ditu astrazioz betako deklarazio batzuk, ulermen zailekoak. Filosofoak pentsatzeko beta hartu du. Gero astiro, hitzak garbiago oskatuz erantzuna eman du. Humanismoa da, gizaki batek beste gizakiei begietara begiratzea. Bizitzaren erdian, jardun guztien artean, gizakia ardatz izatea.
Humanismoa da urkoari, batez ere sufritzen duenari, begietara begiratzea. Humanismoa da ez ahaztea, urko hitza hurbiltasunetik datorrela. Munduan egin zituen 6 urtetatik, erdiak minbiziarekin bizi izan zituen. Oinaz deskriba ezinetan, esperantzari lehioa zabaltzeko alegin gaitzean. Irriparrerik galdu gabe, 6 urte zituen, adinari zegokion baino, heldutasun haragokoa garatuz. Aldien behin, umearen borrokaren kapitulu berriak ezagutarazten zizkidaten. Lazgarria ziren, ulergaitzak egiten zitzaizkidan. Hiltzenean, apaizen hitzek, irakurri zituzten testut bibilikoek, kantu liturgikoek, eta tarteka baliatu zuten latinaren nostalgiak, saminari zentzua ematea zuten helburu. Intzentsuaren usain baltzamikoak goza zitzala zeniden eta bertan ginen askoren malkoak. Hartan, Camusen izurria nobelako oihartzunen lanproak guztiz ilundu zidan, ordu arte nahiko ilun nuen gogoa. Nobelan kontatzen den izurriak, beste biktima askoren artean, aurru bat eraman du. Aipatzen dudan neskako eskor hori, Libe izeneko neskako eskor hori bezala. Eta nobelako riez medikuak esaten dio Jainkoaren errukiaz ari zaion Panelu apaizari. Ume hau behintzat errugua behar zenuen, ondo asko dakizu hori. Niko luzatzen ari naiz eta bukatzera noa. Osasunarekin urratu, esaten genuen arropa urratu artean jazten genuen garai haietan. Urratu zedila arropa, osasuna urratu baino lehen. Iraun zezala osasunak, jantzi berriak baino gehiago. Ederra da espresioa. Osasunari garrantzi gehiago emateko modu bat, ondasun materialei baino. Baina gaur ez bezalako premiak genituen garaikoa da esaldia. Jantziak ez ziren ondatu arte baztertzen, eta bestalde, soineko berria jantziko zuen gorputzak, ez zuen gaurko iraupenik. Seinale ezin hobea zen beraz, gorputzak jantziak baino gehiago irautea. Osasuna adierazten zuen, soiltzen hasitako txamarra batek, gazta-gazta egindako brusak. Gaur ordea, urratzeko denborarik eman gabe, gaztatzeko aukerarik gabe, baztertzen dugu arropa. Eta luzaz bizitzeko probabilitatea berriz, gure gurasoek ez bezalakoak ditugu. Beraz, esaldia gaurko jardun honetara ekarri, eta primeran datorkit hitzaldia bukatzeko. Osasunarekin bizipoza zaindu. Osasunaz urratzen zaigunean ere, bizipoza gurekin izan dezagun.